Sorreratik bertatik 1886, Deustuko Unibertsitatea gizarteari lotuta egonda, eta jesuiten erakunde hezitzailea izanik, arduratsuekin dio herritar aske, zuzen, solidario eta gizatiarragoak hezteari gizartearen erronkak gogoan eta unibertsitateak errealitatea aldatzeko duen ahalmenaz jabeturik. Gizartea zerbitzatzeko misioari leial, Deustuk modu aktibo eta kritikoan hartzen du parte errealitatean, eta errespetuan oinarritutako bizikidetza eredua aberasgarria sustatzen duten ezaguerak, balioak eta trebetasunak lantzen ditu bere jarduera guztietan, pertsonarik behartsuenak bereziki gogoan. Bereizgarri hori argi islatzen da irakaskuntzan eta ikerketan biak ere kalitatezkoak, gizartean eragin nahi dutenak eta teknologiaren, enpresen eta gizartearen berrikuntzara bideratuak. Unibertsitatearen gizarte erantzukizuneko plana baliatzen du Deustuk gizartearekin duen konpromiso hori gauzatzeko. Haren bidez egituratzen eta jartzen ditu agerian justizia sustatzen eta gizartea eraldatzen laguntzen duten unibertsitateko zeharkako ekintza guztiak. Gaur egun planak lehentasunezko 5 arlo dinamizatzen ditu. Berdintasuna, gizonen eta emakumeen arteko berdintasunaren aldeko konpromisoa, genero ikuspegia barne, antolamenduko irakaskuntzako, ikerketako eta gizarte transferentziako prozesu guztietan txertatzeko. Inklusioa, garapen pertsonalean ikasketetan, laneratzeko aukeretan eta gizarte inklusioan eragina duen desgaitasunen bat. Entzumen eta ikusmen desgaitasuna, desgaitasun fisikoa eta edo organikoa, adimen desgaitasuna, osasun mentaleko arazoren bat edo aldi baterako ezintasuna duten pertsonen aldeko konpromisoa. Justizia soziala. Pertsona guztiek duintasuna eta gizartean bete-betean parte hartzeko eskubidea bermatuko dituen gizarte baten aldeko konpromisoa. Ingurumena. Ingurumenaren iraunkortasunaren aldeko konpromisoa, natura zaintzeko lanean, unibertsitate arduratsuagoa eta inplikatuagoa eraikitzeko eta arlo horretako erronkei erantzuteko. Osasuna. Unibertsitateko elkartearen ongizate biopsikosozialaren aldeko konpromisoa, osasuna zainduz eta ingurune osasungarria sortuz. 5 lehentasun horiek agerian jartzen dute erakundeak pertsonen garapena bultzatzeko eta iraunkortasun ekologikoa eta justizia soziala sendotzeko duen konpromisoa.